Zenion etorri zenean, hemen etzen izan egon, biderik izan egon, urik izan etzen egon, argirik izan egon, telefonorik izan egon. Argi esan, karburo azitzen zen duen? Argi, karburo eta kandele. Kandele bai. Bai, kandele bai. Eta hemen karburo eta kandele. Eta zerena artean, beste horioa zitzen, ezala opote txuber farola esaten dako, nori kristiandeko zenatu gutxazten. Esaten dako na, alaua, katxarrotxu eta gutxon barrun, eta gero mitxeko alaua, kordoi txubet, eta horio barrun, eta kordoi hiri, argi triste deu, eta horio txubaten deu, eta zubeitzen. Luzero amantaten da, eta gero amantaten zanean, horroz basartu eta lan, korantzat diotuteakon. Eta morsu dozta barriro, eta lana, erretan egote zanena, horiu zinego. Horiu zinego ez dagoen. Botatu. Eta lan argi triste itxon, beak luzero abanteu. Kandele emiten zedun, kandelea, harina, konsumitu dituzan. Principala, gortaratu lan basi edo, karburu amata doitezan, kandele edo, eta espere basutein kandele. Edo.